Gurera datoz, Marta Albira eta Aitor Frantzesena, gallo! Arantxa, nahi dezu patinetian gainean, digo? Nahi erortzeko arrisku daukat. Eta surfia noiz inberdeu, Zumaian bizita. Bueno, hori ere ondo irakatsi beharko jazu zen, ni ez naiz oso trebea. Bueno, Aitor jartzait ez lehen abizigurekin. Gabon. Kaixo, Arantxa. Marta eta gallo. Kaixo. Dena ondo, bizitza ondo. Bai. Bertxuko dugu. Aitor. Horea. Bizkata dago. Egia da, malabariak daude estilo askotakoak. Batzuk buruz egiten direnak, beste batzuk fisikoak. Eskuekin eta Imaginatu, tankekin eta ez egiten baduzu direnak. ikusten. Ja. Nola ikusten nuke. Ni nahi bezue txakletak pixkatik, bai. Kontu... Ez, hobe, ez. Jantzi Igual, txakletak. gaina, usaiagatik... Bai. Azpeitian ibili gara, Ekain Ibarguren ezagutu dugu. Guk ere Ezagutzen dugu. Karo, Hispano saioan ikusi genuen ETV Irun. Gure zirkuan? Gure zirkuan, Ekain show ere badoka martxan, danaka martxan. Tipua fenomeno bat. Azpeitik Egia ez, lo, jo, lan. Loiolako erromerixan. Ez, karpan, gure zirkuan ibili ginen. Hala. Ikusi nahi aldezu, Bai, mesedez, Marta Oso eta ona da, gallo. oso ona da, Nese. Zuek egindako guztia bezala. Super. Hola egiteko modukoa, Txapelak entzeko modukoa. Por cierto, aipatu dugu malabariak eta ekainek ez du dena ikusten. Ez. Gaixotasun arraro badaka, Stargardt gaixotasuna, eta hala ere, primeran egiten du. Ni baino gehiago ikusten du. Hori ere, bai? Baino. Hala ere. Bai, erdikoarekin ez du ikusten, bakarrik kanpokoarekin alako zerbait azaldu zigun, nahi bedezu informazio gehi hemen txedako. Tiro plato egiteko ondo dabil, Haupa ekain. Nik ikusi nahi dut. Ikusi. Haupa ekain. Marta, ze polita Loiolako santutegia. Bai, baina hemen dago. Hola, Abai? gaurko biztak ez di hauek. Dia? Abai? Zer dago ba? Gure zirkua. Ekaitxi, egunon! Pareja! Ekain, egunon? Umetan batek polizike izan nahi duen bezala eta beste batek albaitari bani paiaso izan nahi nuen eta nire buru zirkun ikusten nuen. Esan didate, biztan arazoa dazkazula eta Bai. malabarak iten dituzula. Bai. Hori bai flipatzekoa dela. Gaur, zurekin guztagu zeidan, malabara ipizka ematia, Bale. Zu zertzen, kuriosa. Kuriosa. Bui, ze kortinilla daukaz, nunes. Bai, badakit, a ber, Ze kortinilla. Kortinak Mira aldago ze indar ditu. kortina daukaz. Amonan alda. Ez, bai. A ber, ze jaten duten zirkokuek. Zirkoko jendea. Venga. Torri hori, kontu zen bedizkaierak, Artista basea, Eskerrik asko. Hey, bai ez. Zuri pailazoa nahi zetia zergaitikan nahi beste betete izu, o zergaitikan gazte-gazteatikan esan desun bezala. Iteken lanat izen di matxeolako. Kafe bat hartzea agunda eta txondeuen, zea, kafe servizu zena. Paiaso! Eta ni behai, kamarero! Claro, telefono. A ver. Justo, a ver, Txon, nordan, txon, a ver, txon, txon. pixka bat. Telefono ikusten ondo? Josebo Zabiaga. A ver, Ekain, telebistakoei esan sukaldean ez sartzeko, atzo gauean lenuen garbitu. Joseba, Joseba, Sukaldean lan gutxi, ez? lan gutxi. Garbiketan nintzat oso gutxi. Ze pitxako nahi indezuen egin ez? Abilezi badauke malabarekin, haundiek guk ez daukeuna. Gu Ikerni eta beste batu, aktoreak gea bakarrik, hortan mugatze gea, eta guk aurkezpenak eta esketxak egiten ditugu. Ekainek esketxak aktorea da, eta baita ere artista da, orduan, bagu baino presentzi gehiago, ez zirkon. Zeo politia esan bertzian, Joseba, eta galdera bat. Hoi buro. Joseba, eta zuzaitezu paiasona hemen bai? Sus Maria eta Jose. Baina zer da kasu zehatz mehatz? Stargardt, alako zerbait, zer da, gaixotasun arraro bat? Bai, ez dauke tratamientoik, gaur egun, así que bueno. Ikusten dezu bakarrik erdia, edo nola dihua? Erdian ez dut ikusten. Ostras! Inguruan bai, baina erdian ez. Iruz palau saioan ETV Irun parte hartu zenun, eta gidoi batzuk lapurtu ditut zan diate. Bai. Ekainen letra zein zan? Hau da sortzi? Hau da eskat handiagua? Hau zan handiagua? Bai. Eta? Zein da ekainena? Ondo ikusteko, Gutxi gora bera hau zan. Trempé dans la vie, excusez-moi. Txalo! Ez dago trukorik hemen. Zemo zaitortxo?
Hala ere beste plan badakago. Bildur bat emateitekain, Mutileak hasi nahi da mutzi. Horain hori behar da, zure herriko plazara. Claro, pailazo esateko hola jantzi behar da, edo hola Ez da ozer, honekin nahikoa da. Traje beltz bat jantzita munduko pailazo ikonena izati da, eso. Gure zirkuan bazaude, baina ekain show ere badaukazu martxan. Hori zer da? Pailazo esketxak. trukuak eta dena, igual ume bat desagertu eta loko. Bai, pare bat ja, desagertu gara zeizkiat. Mesedez, egin trukoa hide gainokin. Etorkizunean zer? Toma, Etorkizunean zer, alda nahin, eta venga, garrote. Peu importe ce que tous les mondes pour dire.